Argazki, pintura, eskultura eta bideo erakusketa bat ikusgai Ziudadelan Los Bragales bildumako nazioko zein nazioarteko 50 artisten lanak. Irailaren 9 bitarte bisitatu daiteke eszenari, adierazpenari eta ekintzaren ideiari buruzko artelan garaiki den erakusketa. Iruñako udalerako administrari lanpostu deialdirako 1308 lagun onartuak izan dira. Azterketa frogak hasiko dira irailaren 8an. Beamon kontseilariak administrazioaren erreformaren eta personal publikoaren aldeko apustua eta arau arloko garapena nabarmendu ditu bere departamentoren azken urteko urras nagusien artean. Legealdiko 3. urteko balantzea aurkeztu du prentsaurrekoan. 13 hautagai finalistek izango dute solitatearen aldeko Nafarroa nazioarteko 16. saria irabazteko aukera. Nafarroko gobernuak eta laboral kutxak eskainitako saria 25.000 eurokoa da. Laparra lehendakari ordeak oso positibo zaio du Nafarroan langabezi tasak izandako beheranzko joera, orain 9,983koa da. Autonomi erkidegoen artean, foru erkidegoak izan du langabezi tasaren jaitsiera handiena. Nafarroko erdialdea zeharkatu du abiadura handiko trena gelditu ekimenak antolatutako txirrindula martxa makroproiektu honen zentzugabekeria salatzeko. Goazen uztailaren 27ko titularrekin. Argazki, pintura, eskultura eta bideo erakusketa bat ikusgai daude Ziudadelan Los Bragales izeneko bilduman. Nazioko zein nazioarteko 50 artisten lanak dira, eta irailaren 9 bitarte bisitatu daiteke. Argazki, pintura, eskultura eta bideo erakusketa bat ikusgai Ziudadelan Los Bragales bildumako nazioko zein nazioarteko 50 artistaren eskutik. Irailaren 9 bitarte bisitatu daiteke eszenari, adierazpenari eta ekintzaren ideiari buruzko artelan garaiki den erakusketa. Eszenak, ekintza eta adierazpena erakusketak argazki, pintura, eskultura eta bideo artelanen sorta bat erakutsiko digu Los Bragales bildumako nazioko zein nazioarteko 50 artistak egindakoak. Los Bragales bilduma garrantzitsuenetakoa da nazioarteko bildumagintza pribatuaren esparruko peninsulako bildumetan. Erakusketa aurkezteko prentsaurrekoan azaldu duten bezala, Javier Manzanos, ondareko eta arte plastikoetako udal teknikariak, Jaime Sordo bildumaren jabeak eta Alicia Ventura erakusketaren komisarioak. Azpimarratu dutenez, hau da lehendabiziko aukera Iruñan biltzeko nazioko zein nazioarteko artearen munduan egun diren artistarik garrantzitsuenetako eta erreferentzialenetako batzuk. Erakusketa irailaren 9 bitarte bisitatu daiteke asteartetik ostiralera arratsaldeko 6:30 9:00, larunbatan 12 ordubitara eta arratsaldez 6:30 9:00 eta igandetan zein jaiegunetan eguerdiko 12 ordubitara. Los Bragales bilduma Jaime Sordo 70ko hamarkadaz geroztik egiten ari den lanari esker jaio zen, orduan eskuratu baizuen lehen lanak. Los Bragales bildumako funtsen aberastasunak bide ematen du errealitate garaikidearen irakurketa ugari egiteko. Komisarioak kontakizun bat hautatu du, artearen historian funtsezko izandako 3 kontzeptu, eszena, adierazpena eta ekintzaren ideia, berreskuratzeko egungo sortzailek erabilitako modua abiapuntu hartzen duena. Eszena tradizioaren arabera figura batzuk parte hartzen duten gertaera edo gertakizun baten aurkezpena da. Bestalde irudi baten adierazpena Aristotelesen garaiaz geroztik eta erakusketaren triptikoak azaltzen duenez, errealitatea ordezkatzen duen irudia edo ideia da. Azkenik, ekintzaren ideia lotuta dago, hala performatiboaren esparruarekin nola irudietan dagoen narrazio ezkutuarekin. Mistoen eraikinean ordezkaturik dauden begiradek hain zuzen definizio kanoniko hoien berrikuspena proposatu nahi digute, ikuslek espero dutena hankaz goratuz egungo artearen hizkuntza esperimentalak erabiliz. Jaime Sordok lanbidez ingenieria eta enpresaburua bere lanaren aitortza jaso du. Arte Garaikidaren Institutuak eman baitzion 2013ko bildumazale saria. Eta bere lanari esker nazioko zein nazioarteko ferietan parte hartu du eta mundu osoko galerietan erakutsi ditu bere bildumako lanak.
Los Bragales bildumari buruzko informazioan jasota dagoen bezala, bildumaren garrantzia datza ura osatzen duten lanen kalitatean, ez ezik artelanek betetzen duten gizarte balioan ere. Izan ere, bildumaren artelanak erakusgai jartzen dira, ala bilduma ardatz nagusi duten erakusketetan, nola aldi baterako, lagapen edo mailegu bidez eratutako bestelako erakusketetan. Lehen erosketak egin eta gero Pariseko eskola, Dau Alzet, Madrilgo eskola eta informalismoa, 80ko hamarkadan nazioarteko pintura eta eskultura erosi zituen, bai eta 60 eta 70ko urteetako pintura espainiarra. Mendearen bukaeran bilduma handitu egin zuen nazioko zein nazioarteko argazki lanekin. Eta 80tik aurrera nazioko zein nazioarteko artistek sortutako pintura eta bideolanekin. Iruñeko udalerako administrari lanpostu deialdian 1308 biztanle onartu dira. Azterketa frogak irailaren 8an hasiko dira. Dagoeneko ikusgai dira administrari ofizialen behin-behineko kontratuarekin lan egiteko hautako prozesuan onartutako personen zerrenda. Hau udaletxeko webgunean eta udaltzaingo iragarki tabloian ikus daiteke. Denetara, 1308 persona izan dira onartuak, haietatik 110 euskarazko hizkuntz perfilarekin eta onarturiko haietatik 43 nolabaiteko ezgaitasunen batekin. Aurre ikusirik dago azterketa irailaren 8an izango dela Nafarroko Unibertsitate Publikoko geletan goizeko 10 aurrera. Gelen zatiketera ikusgai dago udaleko webgunean, sede elektronikoaren barruan, non hasierako orrian ikus daiteken. Azterketa test motatakoa izanen da, erantzun bakarra izanen dena egokia eta zenbaki ortografia eta solas doaiak izango dira kontuan, gaiaren inguruko ezagutza espezifikoaz gain. Azterturiko personak azterketa hasieran izanen dira informatuak azterketaren luzapenaz. Deialdian behin bakarrik deituko da parte hartzailei eta beharrezkoa izanen da norberaren nortasun agiria edo pasaportea eta poligrafo beltz edo urdina gainean eramatea. Deialdira agertzen ez direnak hautaketa prozesutik kanpo geratuko dira. Azterketa ondoren, emaitzak izen abizenak nortasun agiri eta puntuazioarekin webikoitza.pamplona.es webgunean eta udaletxeko iragarkien tabloian argitaratuko dira. Behin hauek izanta publikazio eguna ondoren 3 egon izanen dituzte hautagaiek erreklamazioak ezartzeko. Berdinketen kasuan gaiaren inguruan asmatze gehien dituenak izango du lehentasuna. Honek balio ez izatekotan zozketa egingo litzateke. Behin-behineko zerrendak ez du kontuan izango, udaletxean interesaturiko personek deialdirako beharrezko diren baldintzak betetzen dituen edo ez, izan ere, hori soilik dokumentazioaren azterketa egitean jakingo da. Prozesu bukaeran onarturiko hautagaiek euskarazko plazak aukeratzean ega titulua eduki behar dute, Nafarroko gobernuak sinaturik edo beste titulu baliokide bat. Bestalde, baliogabetasuna bermatzeko, hautatutakoei mediku froga eskatuko zaie lanposturako doaiak zehazteko. Prozesu ondoren argitaratutako zerrendek ondorengo 5 urterako baliogarritasuna izango dute. Eta 2018an eta ondoren urtetako laguntza langileen kontrataziorako erabiliko dira. Beaumont Kontseilariak administrazioaren erreformaren eta pertsonal publikoaren aldeko apustua eta arau arloko garapena nabarmendu ditu bere departamentuaren azken urteko urrats nagusien artean. Legealdiko 3. urteko balantzea aurkeztu du prentsaurrekoan. Foru administrazio elektroniko eraginkorragoaren aldeko apustua pertsonal publikoaren enplegua eta lan baldintzak hobetzea. Nafarroarentzat giltzarrizkoak diren zenbait gairi buruzko arau arloko garapena eta eskuduntza berria jasotzeko negoziazioetan aurrera egitea dira Lehendakaritza Funtzio Publiko Barne eta Justizia Departamentuak legealdiko 3. urtean garatu dituen jarduketa nagusietako batzuk. Mari Jose Beaumont Kontseilariak azken urteko balantzea aurkeztu du prentsaurrekoan. Lehendakaritzako eta gobernu irekiko zuzendari nagusia Edurne Eginok, Barne Departamentuko zuzendari nagusia Agustin Gastamintza, Justiziako zuzendari nagusi Lourdes Aldabe Informatika,
telekomunikazio eta berrikuntza publikoko zuzendari nagusi, Mikel Sagüez, eta Nasertik enpresa publikoko zuzendari kudeatzaile Iñaki Pinillos tarteko zirela. Kontseilariak zehaz-mehaz errepasatu ditu bere departamentuko zuzendaritza nagusietatik egindako lanak eta oro har jarduera gogo betegarria izan dela adierazi du. Lehenik eta behin, araugintzan egindako lan trinko eta emankorra nabarmendu du. Gardentasunaren naiz irisgarritasun unibertsalaren arloko legeak aho batez onartu direlarik. Nafarroko Foru Zuzenbide Zibila eguneratzeko lana ere aurreratu da eta abian daude jadanik legegintza arloko beste proiektu berri batzuk. Horrekin batera funtzio eta personal publikoaren defensaren aldeko apustu irmoa nabarmendu du. Beti ere kalitateko zerbitzu publikoak eskaintzeko eta herritarrek gero eta arreta eraginkorragoa eta efizienteagoa jasoko dutela segurta dezaketen giza baliabideen horniketa egokia bermatzeko asmoz. Ildo honetan legealdiko 3 urte hauetan onartu diren lan eskaintza publikoei atxikitako 3.219 lanpostuko guztizko kopuru gogoratu du eta bereziki egonkortzeko ezoiko lan eskaintza publikoan sartutako 2.137 plaza kopurua. Estatuko legek baimendutako plaza kopururik handiena haren esanetan, baita 100,75 soldata igoera eta personalaren lan baldintzen hobekuntza ere. Administrazio publiko efizienteagoa lortzeko helburuari begira, bultzatutako jarduketen artean datuak prozesatzeko zentroa berriaren eraikuntza, Tetra polizien arteko komunikazio sisteman sartzeko 25 udalekin sinaturiko hitzarmenak eta zibersegurtasunaren arloan egindako inbertsioak nabarmendu ditu. Azkenik, hizpidetzat erabili dituen bestelako gaien artean Debaldeko justiziaren tarifen eguneratzea eta Bantza Zabalaren plan zuzendaria aipatu ditu. Azken honi esker, urtea bukatu baino lehen etxe bizitzen eta industrialden 80% baino gehiagok interneterako konexioa izanen dute. 13 hautagai finalistek solidaritatearen alde egin duen Nafarroa deritzon nazioarteko 16. saria irabazteko aukera izango dute. Nafarroako gobernuak eta laboral kutxak eskaintzen duten saria 25.000 eurokoa da. Solidaritariaren aldeko Nafarroa nazioarteko sariaren 16. edizioan guztira 13 hautagai finalista izango dira aurten. Sare Nafarroko gobernuak ematen du laboral kutxarekin elkarlanean eta epaimaia irailerako lehen 15 bilduko da aurkeztutako aukerak aztertu eta saria nori eman erabakitzeko. 25.000 euroko saria urrian emango da. Nazioarteko sariaren helburua da garapen iraunkorreko helburuak lortzeko egindako lanarengatik edo ibilbidearengatik nabarmentzen diren pertsonak, gobernuz kanpoko erakundeak edo erakundeak saritzea. Helburu horiek agertzen dira Nazio Batuen agendan hemendik 2030 urtera begira, pobreziarekin amaitze desberdintasunaren eta injustiziaren aurka borrokatze edota aldaketa klimatikoari aurre egite aldera. Edizio honetan hautagai hauek izango dute saria eskuratzeko aukera, garapen ekonomiko sozialaren elkartea ADES. El Salvadorren giza eta eskubideen garapenean egindako lanarengatik edota pobreziaren aurka borrokatzeagatik, edo nekazaritza iraunkorra eta elikadura burujabetza sustatzeagatik. As Mujeres, El Salvadorren feminismoa eta jabekuntzaren inguruan egindako lanarengatik. Manabi elkartea Guatemalan, Ekuadorren, Espainian eta Frantzian sustapen eta giza eskubideen eta hezkuntzaren arloan egindako lanarengatik. Movimiento Sin Tierra Brasil MST, elikadura burujabetzan eta elikagai osasungarrien ekoizpen garbian egindako lanarengatik. Eta Kolonbian indarkeria biktimak artatzeko Asturiasko programa, Kolonbiako indarkeria biktimak herrialde horretan naiz Espainian hartzeko egiten duen lanarengatik. Halaber honako hauek hautatuak izan dira. Halo Trust Kolonbian gatazka zonan edo gatazka ondorengo zonan berreraikitze lanetako ekintza humanitarioengatik.
Sao Pauloko uren eta energia elektrikoaren departamentua, Brasilen garapen ekonomikoan eta iraunkorrean egindako lanarengatik. Agua de Coco Fundazioa Kanboian eta Madagaskarren burutzen duten jarduerarengatik, haurtzaroarekin eta nerabezaroarekin eta osasun integralarekin loturiko gaietan. Emakume afrikarrak eta giza eskubideak. Teresa Kashindomoto, Ulo Gilaber, Victoria Nyajungura, Kumo Salsek, Malawi, Senegal eta Ugandan eta Malin egiten duten lanarengatik. Emakumen eta haurtzaroaren eskubiden eta gatazken aurreko bakearen inguruan. Eta solidaridadaren eskualdeko batzordea, bakearen aldeko emakumen artean. Senegaleko Casamantzen, bakearen eta giza eskubiden alde egiten duten lanarengatik. Hautagaien azken taldea honako hauek osatzen dute: Nasser Zefasi, Irakeko presidentea, Rifen mugimendu herrikoia, Rifen Marokon desberdintasunen kontra eta hobekuntza sozialen alde egiten duten borrokarengatik. Tunkin Burmese Rohingya erakundeko lehendakaria nazioarteko errefuxiatuekin eta Maimarrekoekin egiten duen lanarengatik, eta Proemei Aid Profesional Emergentzia kostetan larrialdi jarduerak eta laguntza humanitarioak burutzagatik. Epaimaiaren epaia iraileko bileran ondoren emango da ezagutzera. Aurreko ediziotan bezala, saria ekitaldi ospetsuan entregatuko da, Nafarroko gobernuko lehendakaria eta laboral kutxako lehendakaria buru dituela, eta hori esan bezala urrian izango da. Nafarroako langabezia tasa 9,83koa da. Laparra lehendakari ordeak beheranzko joera hau oso positibotzat jo du. Izan ere, autonomia erkidegoen artean, foru erkidegoak langabezia tasaren jaitsiera handiena izan du. Eskubide sozialetako lehendakari orde Mikel Laparrak oso positibotza jo du biztanleria aktiboren gaineko inkestaren datuak. Izan ere, Nafarroan langabezia tasak behera egin du eta orain 9,93koa da. Estatuko autonomia erkidego guztien artean kopururik baxuen hain zuzen. Biztanleria aktiboaren gaineko inkestaren emaitza nagusiek erakutsi duten moduan 1.200 langabe gutxiago daude, 3,75 gutxiago aurreko hiruhilekoarekin alderatuta. Azken urtean, 5,12ko jaitsiera gertatu da, 1.700 langabe gutxiago. Okupazioari dagokionean, Nafarroan 7.900 okupatu gehiago daude, 2018ko bigarren hiruhilekoan aurreko hiruhilekoarekin alderatuta, eta orain okupazioa 284.000 pertsonakoa da. Eskubide sozialetako titularrak azpimarratu du azken hilabeteetan hobekuntza joeren koinzidentzia positiboa gertatu dela. Naiz eta adierazi, iraupen luzeko langaben tasa zein behin-behinekotasuna hobetu beharra daudela. Era horretan, esan du, Nafarroko gobernuak bi eremu horietara bideratutako enplegu politika aktiboak abian jarri dituela. Ildo horretan gogoratu du, aste honetan bertan argitaratu dutela 55 urtetiko gorako pertsonak kontratatzea sustatzeko diru laguntzen deialdia. AHT gelditu ekimenak Nafarroako erdialdea zeharkatu du txirrindula martxa batetan. Ekimena makroproiektu honen haien hitzetan zentzugabekeria salatzeko antolatu dute. Abiadura handiko trena gelditu ekimenak antolatu duen abiadura handiko trenaren aurkako txirrindula martxa Nafarroko erdialdea zeharkatu du. Marzilatik Tafallaraino, Azkoien, Faltzes eta Erriberritik pasatuz. Bertako biztanlei proiektu honen inguruko informazioa helarazi diete. Oso momentu zailean gaudela, hain zuzen ere iragarri dutelako berriro obrak hastea Nafarroan. 4 urtez obra geldituta egon ondoren, badirudi orain beste ustelkerian guztiz ipristindutako beste bi enpresa, Azbi eta OHL
hasiera emanen diotela orain Alesbes eta Tafallan artekoari, ez? Saiatzen gara bertatik bertara, bertakoekin egoten, hitz egiten, hamaiketakoa beraiekin egoten, eta bai, izaten dugu aukera beraien usteak eta eritziak jasotzeko eta interesgarria da. Igual ikusten dugu baita ere krisi ekonomikoak ere asko lagundu gaituela, ze gaur egun jende askok ikusten du hori, ez? Benetan pobrezia handia dagoela, prekarietatea eta batzuk ez dute ulertzen nola demontre gasta ditezke horren beste milioi olako arrazoi gaberkerian, ez? Porque creo que a veces no somos conscientes en la zona de las repercusiones que va a tener a nivel local la construcción de una infraestructura como el tren de alta velocidad, ¿no? Y bueno, yo creo que influyen también muchos factores y hay veces que cuando a lo mejor la crisis azuza pues nos cuestionamos más las cosas en relación con estas grandes infraestructuras, estas inversiones, y yo creo que en momentos donde parece que la crisis se ha ido o se ha ido temporalmente, pues creo que hay que mantener un poco porque la racionalidad es la misma, sea en unas circunstancias o en otras, ¿no? Guztitik egon da, orokorrean esango nuke jendean nahiko jatorra izan dela, edo behintzat ere entzun gaituela, egon gara horrela komentatzen bakoitzaren posturaketa, eta egon dira gauza xelebrak ere bai, bino esango nuke positiboa. Harritzen zaitu, etzaiten duzunean, eta bino HTA zerratik ez bada hori gizarteak aurreratzeko modu bat, bino benetan hartzen direnean, Marsillatik Madrilera joateko jamarko dela Iruñera, eta gero Iruñetik berriro trena hartu, hartzen dira, gaur egun badutela modu ere, igual ezakit, bine erosoago bat igual joateko, eta ezakit, batzuk uste dute benetan gehituko dela, eta joango dela ziztu bizian Madrilera eta. Yo creo que hay bastante falta de información, sí, y esto es pues consecuencia un poco de que las políticas que se implementan en relación con las infraestructuras no se someten a un debate social previo, ¿no? Que yo creo que debería ser fundamental. Y para que haya un debate social abierto, pues tendría que darse la posibilidad de que todas las voces, tanto las que están a favor como las que están en contra, pues tengan cabida en medios de comunicación y en muchos espacios, y esto lamentablemente no ocurre, ¿no? Y yo creo que sí que hay cierta idea de que esto es algo completamente ajeno a los pueblos, que va a servir para transportar, todavía ni se sabe si mercancías, pasajeros o qué, grandes capitales, y que en realidad a los pueblos no hace más que perjudicarles, ¿no? Y claro, de nuevo esto nos lleva a lo anterior, ¿no? Si hubiera mecanismos democráticos para saber lo que opina la gente y si se hubiera dado ese debate social, pues sí que sabríamos con mayor precisión si realmente los pueblos y la gente que vivimos en estas zonas queremos o no queremos un tren de alta velocidad. Kalera atea behar dugula, ezin dugula onartu, ez dugula beste adjudikaziorik nahi, ez dugula beste lapurretan nahi, ez dugula beste robadarik eman nahi halako arrazoi gabekeriari, eta beste jendarte mota bat ere errebindikatzeko. Ikusten dugulako hau ez dela bakarrik HTren kontua, ez dela bakarrik azpiegitura bat edo beste azpiegitura bat. Azkenian da eredu sozial guztiz suntsitzailea, kapitalista, eta horri aurre egin behar dugu, eta beste jendarte mota bat sustatzen hastea, ez? Argazki, pintura, eskultura eta bideo erakusketa bat ikusgai Ziudadelan Los Bragales bildumako nazioko zein nazioarteko 50 artisten lanak.
Irailaren 9 bitarte bisitatu daiteke eszenari, adierazpenari eta ekintzaren ideiari buruzko artelan garaiki den erakusketa. Iruñako udalerako administrari lanpostu deialdirako 1308 lagun onartuak izan dira. Azterketa frogak hasiko dira irailaren 8an. Beamon kontseilariak administrazioaren erreformaren eta personal publikoaren aldeko apustua eta arau arloko garapena nabarmendu ditu bere departamentoaren azken urteko urraz nagusien artean. Legealdiko 3. urteko balantzea aurkeztu du prentsaurrekoan. 13 hautagai finalistek izango dute solitatearen aldeko Nafarroa nazioarteko 16. saria irabazteko aukera. Nafarroko gobernuak eta laboral kutxak eskainitako saria 25.000 eurokoa da. Laparra lehendakari ordeak oso positibo zaio du Nafarroan langabezi tasak izandako beheranzko joera, orain 9,93koa da. Autonomi erkidegoen artean, foru erkidegoak izan du langabezi tasaren jaitsiera handiena. Nafarroko erdialdea zeharkatu du abiadura handiko trena gelditu ekimenak antolatutako txirrindula martxa makroproiektu honen zentzugabekeria salatzeko. Zeroa lainotxo agertuko da, tarteka oso lainotxu bereziki goizean eta egunaren azken ordutan. Ipar osagaiko haizea ahula ibiliko da, arratsaldean tarteka bizi. Temperatura maksimoak gutxi edo nahiko jaitsiko dira. Larun batean zeroa lainotxu edo oso lainotxu egongo da, euri txiki egingo du. Arratsaldean lainotzau gutxitu egingo da eta atertu egingo du. Ipar-mendebaldeko haizea ahul bizia ibiliko da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira eta maksimoak gutxi edo nahiko jaitsiko dira. Igandean giro eguzkitsua eta temperatura igo egingo da, goizean goiz eta egunaren bukaeran tarteka lainoguneak ikusiko baditugu ere oro har urdina nagusituko da eguneko momentu gehienetan. Haize ahul eta norabide finkorik gabe ibiliko da eta eguerdian ipar ekialdetik finkatuko da tarteka bizi. Temperatura maksimoak nabarmen igo eta maksimoak 25-30 graduren bueltan geratuko dira, gorago erriberaldean.